Arotzak zuen alababa. Oraingo honetan Santurtzira etorri gara eta bertako leku emblematikoak edo ezagutzeko aukera izango dugu Iñakiren eskutik. Lehenengo eta behin plaza honetan gelditu gara, azaldu zergaitik den plaza hau, eliza hau eta iturri hau ere, zergaitik dira den guzti hauek hain emblematikoak. Bueno, gaur egungo Santurtziko erdigunearen erdigunea dielako, ardatza, ez? Herrian nonbait Santurtzi bintzat hemen sortu zalako, ez? Hemen daukagu parrokia, justo hortxe daukagu udaletxea, hemen eskuman, eta, bueno, oin elizaen atzealdean noin parke dana, lehen Santurtziko arra da, Santurtziko portu zaharra zana, ez? Gaur egun basementoz beteta. Emoten ez badau ere, gure azpian, garai batean behintzat, itsasoa nagusi, ezta? Kontatu pixkat zer gertatu zen aldaketa hau bizi izateko. Bueno, orain dela 100 piko urte, ez? Portua zabaldu nahian egin zutela, horre kanpoko kaia esaten dioguna, rompiolas beti esan dioguna, alako uinak urratzeko kamin gaina, eta Bilboko portua hasi zen erekitzen Santurtzin, ez? Horretarako portuak behar zuen hau guztia izatea lehorra, ez? Eta lehorra izateko behar zuten gure hau zen Santurtziko portu zaharra, orain parkea dagoen toki hau, Santurtziko arrada zegoen orduan, portu naturala izan zena, eta, bueno, bete zuten hau guztia, bete zuten kostaldea, lehen kostaldea zen, etxe hoietatik pixkat onuntzago, hor zeuden balabarrak oso nabarmenak dira oraindik. Parte horri esaten diogu el relleno, eta hori guztia, Santurtziko portu guztia eta hangoa bete egin zuten, ez? Mail ezberdinak aztuaz, zerdun. Mamariga auzoan gaude, izaera propioa omen duen auzoa dugu hau, ezta, Iñaki? Bai, bueno, nik uste auzoa inork entzuten badigu auzoa esaten honi agian azarretuko diela, ez? Bai, baina bada, bueno, batzuek esate dute Santurtziren jatorria hemen dago, ez? Hau izan da arrantzale auzoa betidanik, eta esaten ez por excelencia, Santurtzin badai arrantzalea, eta Mamariga arrantzalea zalako, ez? Hemen hain zuzen ere gauden tokian biltzen ziren arrantzaleak aspaldi antzemateko edo urrengo eguneko eguraldia, ez? Hemen inguru honi esaten zitzaion talaia, ez? Eta lehen auzoa zan, gaur egun hau eta Santurtzi eta auzo guztiak daude bat eginda eta, ez? Orduan nortasun hori desente galduta dago, ez? Baina auzoa zenean, benetan auzoa zenean oso nortasun handikoa. Bueno, lehen komentatzen ari ginen, ez? Bengo jenteak esaten genula, bueno, vamos a Santurce, ez? Vamos a bajar a Santurce, ez genuen esaten vamos a bajar a ez dakiz zer, ez? Marinela maite dut aita, ez aldu nule. Santurtzi beti izan da herri arrantzalea, ez? Naiz eta auzoren bat edo izan Bakabizez auzoa baserritarra izan dana, Santurtzi, Mamariga, Latxitxarra dana zan arrantzale herria, ez? Eta Santurtzi beti joda hola, ez? Arrantzale herrizka. Oraindik ere badago aztarna bat, elizan, gutxik ezagutuko dutena, aspaldiko arrantzalena, ez? Igual hemetik begiratzen baduzu, ikuste duzu, hemen ezkerralde honetan, zutabe moduko horietan badaudela koskak, ez? Eta koska horiek eginda daude, hor arrantzaleek labana zorrosten zutelako, ez? Orduan urtetan, halako koskak egin ziren are-harri hortan, ez? Uste du Santurtzin jente gutxik ezagutuko duela hori ere.
Santurtzin leku emblematiko asko egongo dira, baina zalantzarik gabe emblematikoena edo behintzat emblematikoetako bat hause dugu portua. Zer aldi guzu kontaren inguruan? Zer zen garai batean portua eta zelakoa zen garai horretako bizimodua? Bueno, hau portu berria dela, ez? Naiz eta zahartxoa izan, portu honek 100 bat urte besterik ez dula, eta gure betiko portua izan dela lehen egon garen hori, ez? Orain lehorra den hori. Eta bueno, pues hala ere portu honek alde batetik erraztu egin zuela, jentearen arrantzalen bizimodua eta bueno, azpiegitura modernoagoa zala, ez? Erraztu egin zuela hori eta 60 bat urtez edo izan zala Santurtziko jarduera ekonomikoaren ardatza. Ez, bueno, balengo vaporeak eta trainera batzuk, txalupak eta zerak hemen atrakatzen ziren, hemetik irtete ziren arrantzale batzuk oraindik geratzen direla, oraindik, eta, bueno, hemen biltzen ziren arrantzaleak hemetik abiatzen ziren, etortzen ziren goizeko ordu txikitan ontziratzeko, oraindik gaua zela gehienetan, eta bueno, ona itzuli, eta hemen normalean izaten zutela zain, gero sardinerak, gero sardinak eta bestelako garrainak altzera jungo ziren horiek, ez? Hemen atzealdean, nire aurrealdean daukagu kofradia, hau ere portuarekin batera egin zen, guztia betelana izan zalako. Eta, bueno, hemen bazegoen kofradiaren bulegoa eta benta, arrain benta, eta hemen egiten ziren arrain subastak, eta bizitasun handiko tokia zen orduan, ez? Orain ikusten danez, ez da bizitasun handiko tokia. Zan herriko xarman garriena. Morea duzue Santurtziko kolorea, morea ere feminismoaren kolorea, zer nolako garrantzia eta eragina izan zuten emakumeek, sardinerek, kasu honetan hemengo historian, Santurtziko historian? Bueno, hori bai emblema izan dela, ez? Emakume horiek izan dira emblematikoak, ez? Eta izan dira Santurtziko ikurra, ez? Urte askotan. Santurtzin ospetsuak ziren sardinak eta sardinerak, ez? Naiz eta arrantzaleak edo gizonak izan arrantzata juten zirenak emakumeak ziren nolait ospe hori hartu dutenak, ez? Eta nik uste bai aitortza eman behar zaiela emakume horiei izugarrizko lan egin zutelako, ez? Esaten da, ez? Arrantzalea ordu txikitan joaten zala lanera, ez? Oraindik argitu gabe zegoela, baina arrantzalea jeki baino lehen emaztea altzauta zegoen ja, gauzak prestatzen, bazkaria edo gosari edo maiketakoa izango zana prestatzen, ez? Berak gobernatzen zuen hori guztia, gero etxea sarduratu behar zen, seme-alaba sarduratu behar zen, eta horretaz gain etorri behar zuen, gero, ez, arraina hartu, arraina eraman saltzera, ez, pixka bat aportatzeko etxeko ekonomiara, ez. Orduan, segurazki izango ziren goizen altxatuko zirenak etxean eta beranduen oberatuko. Ala izan zan, ezkontz behartua, aberatxik ez zirenan. Herri arrantzaletan esaten da emakumeek izaera berezia dutela, ez dakit nortasun handikoak direla. Egia alda hori Santurtzin? Bai, nik uste baietz. Adiela emakume indartsuak. Emakume indartsuak. Oso bizimoduko gorrari egin behar izan diote aurre, eta nik uste emakume indartsuak diela. Ez diela kikiltzen dien horietakoak. Zentzu hortan indarra handikoak, presentzia handikoa eta ausartak, oso emakume ausartak.
Marigako kulturretxearen aurrean gaude, Iñakik azaldu digu hemen lan handia egiten dela euskararen alde, ezta? Zer aldu iguzu kontatu honen inguruan? Bueno, kontatzeko asko dago, ez? Hementza laburbilduz, hori, ondela 5 urte sortu zen kulturretxea, hemen gauzokide okupatu zuten ikusita zegoela euskal kulturarik inguruotan, ez zegoela inonako eskaintzarik, eta erabaki zen kultura autogestionatua bultzatzea, okupatzearekina, eta erreskeroztik hemen gabiltza, ez? Kulturretxearen barruan gaude dagoeneko, eta orain bisitatxo bat egingo dugu Ikerren eskutik, bai? Bai, hemen ikusiko duzu dan apur baten gaz gora, txosna desmontatu berri dugulako, turun dago dana zabaduta hortik, tresneria guztia, baina hori ere bada kulturretxea, ezta? Gure autogestu iturria da. Hau da sarrera, hemen egoten da kontraformazio gunea, gure aldeko horriak eta sinatzeko eta sinadera bieltzeko. Jada uste dut, behatzun sinaderon gurbildu ditugula eta sartu ditugula udalean eurek plazatu egina duten proiektuaren kontra. Hau da txokoa. Ikusten duzuenez, txukundu beharra dago, jaiak pasata gero. Eta hemen auzoko elkartek eta auzokideek beraiek ospatzen dituzte euren jaiak. Gitarra ikastaro egin izan da, panderoa hemen ere egiten da, sexualitate eta jarra bai, eta berez hau izango litzateke engelarik argitsuena eta politena horrelako kontuak egiteko. Malabar eta jarra hemen ere egiten da, txalaparta, hor daude ohol guztiak. Jauntxoa, dairetzan maitia. Honek badu 20 urteko historia atzean, ez nahiko historia luzea da. Eta hasieratik beti egon dira oztopoak, nolabait hemen egiten den kultura kontrolazioa delako. Eta beti da hemengo jendeak sortzen duena, auzoak berak sortzen duena, eta instituzio horrek belduran ematen dira. Eta beti saiatu dira nola dela oztopatzen, zuzenean eraikina bota guran ibili dira sarritan, eta ikusi dute badagoela sustraituta auzoan eta kostata, ez? Eta hori egin dutena izan da, saihesbide bat aurkitzea kulturretxearen kontra, ez, jotzeko, eta hori izan da, hemendik 50 metrora kulturzentro erraldoi bat sortzea, Santurtzen ez dagoenean ezer, hasiko dira egiten aurten, eta gure kezka hor dago, ez, hori egiten hasiko dira, eta zunik izango da itzakia, gero honen kontra egiteko, erun ekuazioan zerbait sobran egongo dalako, ez da. Ala izan zan ezkontz behartua,